Eta lehen urte hauetan, kantatu ere kantatuko zenuten, izango duzu hola gogoko kanturen bat edo? Asko, asko, abesti asko, nik uste dut pilo bat. Eta horietakoren bat, hola, zure gustokoa? Dana ziren gustokoa, baina gura duzu, bestakit, oso polita mumea asko gustatzen jakene, ba, Zamarrak izenak txikia dela, nagia dela, luzea dela. Nola zen hori? Lehenengo txori, puntaz behatz hori, beste guztien artean, txikia dokori. La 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 la. Ongi pentsatuta ez ote da egia geure txikitako garaiotatik gehien gogoratzen duguna kantuak izatea? Melodia horiek guztiek daukate egileren bat atzean. Joxan Ormazabalek betaurrekoak jarri zizkien astoi. Imanol Urbietak John Brown indioaren ibilien berri eman zigun. Txirrik mirrik eta txiribitonek, sagarrari mantzana eta ikatzari karbon esaten zitzaiola ohartarazi ziguten. Mujer Andrea ta hombre gizon. Berrikiagotan berriz, Pirritxek eta Porrotxek maitasun perfektuaren tamaina, ilargiraino eta buelta dela gogorarazi digute. Zenbat doinu, memoriaren zaku goxorak. Asko eta asko dira gugan errotutako abestiak. Baina honetaz, askoz ere gehiago dakite gaur egun musikari ezagunak diren ikastoletako bi ikasleoik. Zeintzuk diren, ikosi. Kaixo Inez, kaixo Mikel. Hai, zuek ikastolako ikasleoia, musikari handiak. Abesti ez zein nahi dut zuekin, baina behira zer ekarri duen. Zuen musikari... Zigurra, zaziko gara. Txirula, zer muz jotzen zen duten txirula? Bueno, a ber, ia, zo seguratzen. Bai? Eman Inez. Aizue, ba ez dakit aprobatuko zenuketen, eh? Ez dakit, ez dakit. Txirula kalde batera utziko ditugu. Eta ze txikitako beste dituzue gogoan? Kariño espezialekin goratzen dut, Imanol Urbietan kanta bat. Behin betiko, behin betiko, simple bezain tinko, ez du etxiko. Bai, gaina iruditzen jat oso mezu potentia eukela, eta bai, hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarri da, lege berri bat, euskaraz Euskal Herria. Eta bai, hori bai gelitu jaku guri, barru-barruen. Hori ez gendu nik, hasi, ordea. Adi ez, bai, malonena, astoa ikusi nuen. Astoa ikusi nuen betaurrekoekin, buruan txapela eta gabardinarekin, hile duzea eta bigotearekin, egonitzen atzoberarekin. Eta bestelakorik? Piperri peulertu barize kantatzen gaben, baina goitik bere ikasi gaben, ozaz jaur gainean, bizitroin dorati, hori importanti izan, ez da? Guk asko ikasi genduen, guri ikastolan, bat ez bebo, kalean entzute zan musika ikastola heltzen zan, ez da, Oskorri eta Benditon kantuak, horrek aspaldi hasi ziren kantuan, eta ikastolara gu mehe ginela, oso mehe ginela, ikasi gendu zan. Ozaz ebera agian Benditori ikasi genduen. Guk euskarako irakasi gaben, baina bai, bai. Oskorri di, gero, a ber, payasoak. Baina zuen, aparte, beste kategoria bada, ez da, baina... Bai, ze guk gauen ezagutu bibote duen paiazo hori, ez da. Guk zapizuriak ina horrega eta atzera jolastu gauen. Eta beste tradizionalak? Beste tradizionalak, gure sasoia mentza, gure ikastolan, bertsozarretan, sortazko ikasi genduen. Muñagorriren bertsoak, errota zar maitea, Bautista Basterretxe, eta zerrenda luzea. Eta gogoan dituzue, horiek? Bautista Basterretxe, mutiko pijua, neri gurdi ardatza, neri gurdi ardatza, ostuta dijua. Ze tristi eta ze solemni izan akantuaria. Ikusko dituzu,
Nere gurdi ardatza, nere gurdi ardatza, itzultze espaidazu. Aizu, eta instrumentuak hemen dituzuela aprobizatu, zehose kantatuko diguzue? A ber, nire memoria hobia daka, nire gara nizu daz. Igual nire ziduko zaitxut. Pasaiako plazati dator notizia, ze zenbat izan dela genioz dizia. Kontatutzera nua bertan ikusia, kontxolatzeko triste dago guztia. Kontatutzera nua bertan ikusia, kontsolatzeko triste dagoen guztia. Santiago eguna pasaian seinale, ailegatu ez denak egin bezagalde. Hasieran jendea zezen arren alde, azkenian ez ziren arrimatu zale. Hasieran jendea zezen arren alde, azkenian ez ziren arrimatu zale. Eharra! Eskerrik asko. Ikastoletako ikasle hoiei galdetzen ari gara, ea ze abeste dituzten gogoak, eta kasu honetan ze abeste kantatzen dizkiezuen aurrei. Abesteko dugu? Behin betiko, behin betiko, simple bezain tinko, ez dugu etxiko. Ba, gu txikitan abeste egendun bat, zala. Ikastolako haurtxoa gara, eta pozpozikan ibiltzen gara. You got me singing the blues. Imanol Urbietaren gulu, gulu, gulu. Abestia gorrela zion meintzat ez. Gehien bat inauteritako gaitzan di eta estilo hortako zean. Gulu, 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 txarararararara, txarararararara. Agaltzan di, agaltzan di, apelidua dek goni. Ondo? Astu ikusi nuen adibidez. Betaurrekoekin. Betaurrekoekin, bai. Nei behiratu eta guatu altzea. Ez momentu honetan ez, Astu ikusi nuen betaurrekoekin, buruan txapela eta gabardinarekin. Bala, txiki-txikitatik, pintxo-pintxo. Pintxo-pintxo. Pintxo-pintxo gure txakurra data. Pintxo-pintxo gure txakurra data. Pintxo. Bueno, memoria ona, ondo. Zapizuri aurrera, zapizuri atzera, zapizuri honekin jola zengera. Well, I never felt more like right on... Ran, rober, ran. Po-po-po-po-po-po-po, ran, rober, ran. Po-po-po-po-po-po. Eta gero? Uztaia gora gora, lurretik zerura, giralde batu egin eta gero bestera. Kurra, kurra, fandangua, hortxe duzu fandangua, geure guztukua. Hortxe duzu fandangua, geure guztukua. Mendian larrartean aurkitzen da loretxoa, aurrean umetxoa loretxoari begira. Txalala! Rikriki, xalala. Bueno, letra zailak ikasi dituzu, Cause I couldn't stay without you.